Kaixo, La Loca de la Casako Oiana naiz eta gaur eskuzorro hau egiten ikasiko dugu dutxan erabiltzeko. Bere erliebeari esker funtzio esfoliatzailea dauka eta proiektu hau egiten oso erresa da. Eskuzorroa egiteko erabili dudan materiala Casasol etxeko liozela da. Material hau guztiz biodegradagarria da eta eukaliptu baso jasangarrietan du bere oinarria. 200 gramo datoz, 300 metro eta 4-6 milimetroko kakorratza gomendatzen dute. Nik 4 erdikoa erabili dut proiektu honetarako. Proiektu hau egiteko erabiliko dugun materiala, orain esan dugun bezala Casasol etxeko liozel materiala da, ondoren 4,5 milimetroko kakorratza, ariak galtzeko artile jostorratza, goraizeak, pare bat markadore eta zinta metrikoa. Neurketa zinta hau eskuzorroa erabiliko duen pertsonaren eskua neurtzeko behar izango dugu. Eskuzorroa egiteko puntu honetatik hasiko gara borobilean kakorratza lantzen. Beraz, hasteko eraztun magikoa egingo dugu. Puntu altuekin lan egingo dugunez, 3 katetxo, 1, 2, eta 3 egingo ditut airean, eta hemendik aurrera 11 puntu altu gehiago egingo ditut eraztunaren gainean. 3, 4, 11garrena besterik ez zait falta. Eta hasierako 3 katetxoekin bat, 12 puntu altu ditugu gure eraztun magikoan. Orain, aske dagoen aritik tira egingo dut, eta gure zirkunferentzia osatzen hasi da. Orain, puntu irristatu baten bidez, hasierako 3. katetxo horretan kakorratza sartuko dut, puntu irristatua, eta horrela prest daukagu gure lehenengo zirkunferentzia. Dagoeneko prest daukagula lehenengo zirkunferentzia, 1, 2, 3 katetxo egingo ditut airean, eta 3 katetxo hauek lehenengo puntu altua izango dira. Buelta honetan, 2 puntu altu egingo ditugu puntu altu bakoitzeko, baina ez dira puntu altu arruntak izango denak. Lehenengoa bai, baina bigarrena hemendik hartu beharrean, hemendik pasako dugu, puntu altua kakorratzaren gainean jarriz, hor aria hartuko dugu, eta orain bai, osatuko dugu puntu altua. Joan gaitezen hurrengo puntura, lehenengo puntu altua modu arruntean hartuko dugu, eta hurrengoa horrela kakorratza hemendik pasatuz egingo dugu. Berriro ere hurrengo puntuan, puntu altu arrunta, eta hurrengoa azpitik kakorratza pasaz egingo dugu. Eta horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte 24 puntuekin. Begira, ia amaitu dut bigarren buelta hau, bakarrik falta zait puntu irristatua egitea, buelta itxita edukitzeko. Orain, 3 katetxo egingo ditut airean, eta puntu altu bat egingo dut puntu berean. Hau da hemen, onditze bat egin dut. Orain, puntu honetan, aurretik hartuta dagoena, berdina gauza bera egingo dut. Kakorratza hemen
sartuko dut, aria hartu, eta puntu altua egingo dut. Hurrengo puntuan, berriro ere, 2 puntu egingo ditut puntu berean. Horrela. Puntu arruntak izango dira, hauek. Eta hurrengoan, berriro ere, kakorratza, begira, ez dut hemendik sartzen, baizik eta hemendik. Eta hortxe, puntu altu bat egingo dut. Berriro ere, hurrengoan, 2 puntu altu, puntu berean. Eta hurrengoan, berriro ere atzetik edo aurretik hartutako puntu altua. Eta horrela, jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Buelta hau, amaituko dugu 36 punturekin. Dagoeneko amaitu dut 3. buelta hau, puntu irristatua falta zait, 3. katetxoarekin, eta prest daukagu. Orain, handitzeak izango dituen azkeneko buelta hasiko dugu. 3 katetxoekin, eta beste puntu altu bat egingo dut lehenengo puntu honetan, baina ez dut puntu arrunta egingo, baizik eta hemendik hartuko dudala aria. Eta hortxe gure lehenengo handitzea. Hurrengoan puntu arrunta egingo dut, eta hurrengo puntuan kakorratza, edo puntua kakorratzaren aurretik jarriko dut. Hurrengo puntuan berriro tokatzen zaigu handitze bat, beraz, puntu altu arrunta egingo dut, eta puntu berean aria hartu eta hemendik pasako dut. Horrela. Hurrengoan puntu altu arrunta, eta hurrengoan aurretik hartutako puntua. Berriro ere handitzea. Puntu altu arruntarekin, ondoren puntu berean, kakorratza, hemendik pasako dut, eta horrela. Hurrengoan puntu arrunta, eta hurrengoan horrela. Bai? Buelta hau amaitzerakoan, 58 puntu edukiko ditugu, eta dagoeneko sortu dugu sekuentzia hau non puntu arrunta eta erliebean dagoen puntu hau izango dugun. Bat. Amaitu dut 4. buelta hau, eta honekin amaitzen dira handitzeak proiektu honetan. Hemendik aurrera, handitze eta gutxitzerik gabe jarraituko dugu, eta zenbat buelta hori jakiteko gure neurriaren arabera izango da. Ikus dezagun nola egin dudan nik nire neurria. Eskua, eskuzorroaren gainean jarri dut horrela, jartzen dut, ikus dezazun nola egin dudan, eta orain handitzeak hemen gelditzen dira gutxi gora bera, behatzonen altueran gutxi gora bera, eta txikitzen hasiko gara behatz potoloaren erdian gutxi gora bera. Eta horrela, hauek 7 zentimetro dira nire kasuan, eta zurean horrela kalkulatu dezakezu, edo bestela, nik eskuak txikiak ditut, agian 8 edo 9 zentimetro egin ditzakezu. Bai, hori zuen neurrira. Beraz, neurri horretara iritsi arte, handitze eta txikitzerik gabe jarraituko dut. Eta nola egingo dut nire sekuentzia? Lehenengo, 3 katetxoak, eta ondoren, hau, erliebean hartutako puntua baldin bada, erliebean ere hartuko dut. Hau da, aurretik hartuko dut. Hurrengoa, puntu arrunta baldin bada, puntu arrunta egingo dut. Eta horrela, sekuentzia hau mantenduko dut. Erliebean dagoen puntua erliebean hartuko dut,
eta puntu arruntaren gainean puntu arrunta. Handitzerik edo txikitzerik ez dugunean egiten, forma tubularra edo forma hau hartzen du gure proiektua. Beraz, 7 zentimetroko luzera osatu arte, handitze eta txikitzerik gabe jarraituko dut, eta bertara iristen naizenean, elkar ikusiko dugu berriro. Begira, egin ditut, kasu honetan, 6 lerro, 7 zentimetro hauek egiteko, eta orain txikitzeak edo gutxitzeak egingo ditugu. Bai? Orduan, buelta honetan, 12 puntu gutxiago dekin amaituko dugu buelta hau. Bale? Orduan, 1, 2 eta 3 katetxo egingo ditugu airean, hurrengo puntua dagoen bezala landuko dugu, horrela, eta orain, 2 hauetan murrizketa egingo dugu, beraz. Ari hartuko dut, hauek 2 itxi eta 2 eraztun ditudalarik, ari hartuko dut, kasu honetan hau azpitik baldin badoa horrela hartuko dut, eta orain 3 eraztun hauek aldi berean itxiko ditut. Eta hemen egin dugu murrizketa, berriro ere. Launaka joango gera, bale? Lehenengo ere, puntu altu normala, hurrengoa erliebean, eta orain azken 2 hauek murriztu egingo ditugu. Orduan, 2 eraztun ditugula, berriro ere ari hartuko dut, hurrengoa hartu, eta orain 3 katetxo hauek, 3 eraztuntxo hauek aldi berean itxi. Berriro ere, puntu altu baxu normala, puntua erliebean, eta berriro ere, azken 2 hauek murrizketa egingo dugu. Horrela, 2 eraztun ditugula, berriro ari hartu, hemendik pasako dugu, 2 hauek itxi, eta horrela egin dugu. Eta horrela, buelta amaitzean, 36 puntu izango ditugu. Begira, amaitu dut murrizketa lerro hau, eta orain berriro ere horrela jarri dut, ikus dezagun, orain murrizketarik gabe jarraian, landuko dugula kakorratza, gutxi gora bera, hurrengo 4 zentimetroetan. Eskuaren alde honetara iritsi arte. Bai? Orduan, horretarako, 1, 2 eta 3 katetxo airean egingo ditugu, eta sekuentziarekin jarraituko dugu. Hau, azpitik hartuta dago, eta horrela hartuko dugu. Bai? Hurrengoan, murrizketa daukagu. Orduan, murrizketarekin jarraitzeko, kasu honetan, murrizketarekin arrunta bat eta gainetik hartutako 2 edukiko ditugu. 1 arrunta eta 2 goitik hartuta. Orduan, hau horrela daukagula, murrizketa hemen gure aurrean, hemendik sartuko dugu kakorratza, hemendik atera, ari hartu, eta hemen puntu altua egingo dugu. Hurrengoan puntu altu arrunta, hurrengoan puntu altua horrela, eta hurrengoan murrizketa daukagula, berriro ere hemendik sartuko dut kakorratza, hemendik atera, murriztu ditugun 2 puntuak kakorratzaren gainean daude, hemen ari hartuko dut, eta horrela puntu altua egin. Berriro ere, puntu altu arrunta, puntu altua kakorratza puntuaren azpitik horrela jarrita, eta hemen berriro ere daukat murrizketa, beraz, ari hartuko dut, hemendik hartu, hemendik pasa, hemen ditut 2 puntuak, aria ekarri, eta hortxe
puntu altua. Eta horrela jarraituko dugu, buelta, amaitu arte, eta 4 zentimetro, aipatutako 4 zentimetro horiek osatu arte. Begira, badagoeneko, sartuko dut eskua, ikusi dezazun nolagoa zen. Bai, iritsi naiz alde neurri honetara, gutxi gora bera murrizketa egin dugunetik 4 zentimetro, kasu honetan nik 4 lerro egin ditut, bai? Eta, begira, ja iritsi gera eskumuturrera, bai? Orduan, hurrengo buelta honetan, berriro ere murrizketak egingo ditugu. Eta nola egingo ditugu? Erliebean dauden puntuak elkartuz. Beraz, 1, 2, 3 katetxo egingo ditugu airean, eta orain, lehenengo hau hemen itxiko dugu, eta hau hemen utziko ditugu 2 eraztunak. Berriro ere ari hartuko dut, honetan ere pasako dut aria, eta orain 3 eraztunak ditugula, 3 pasako ditugu elkarrekin. Eta hemen egin dugu lehenengo murrizketa. Hurrengoan puntu altu arrunta egingo dugu, eta hurrengoan berriro ere murrizketa. Horrela dauzkagula, 2 eraztunak, hurrengoan ere gauza bera, eta 3 itxi. Berriro ere, puntu altu arrunta, eta murrizketa. Eta horrela, jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Begira, buelta hau amaitu ondoren, eskuzorroa probatuko dut, ikusik ezazun nola ja, eskua guztiz estalia dagoen, eta orain, zati honetan, sekuentzia jarraituko dugu, baina aldaketa txiki batekin. Hasieran 3 katetxo hauek egingo ditugu, orain arte bezala, hurrengo puntua berriro ere hemen aurretik hartuko dugu, eta orain, puntua arrunta egin beharrean, puntu elastikoa sortzeko, ari hartuko dugu, eta leheno, hemendik hartzen bagenuen, orain atzetik hartuko dugu, beraz, kakorratza. Atzeko partera pasako dugu, hemendik sartuko dugu, eta hemendik atera. Hemen aria karriko dut, eta orain 3 eraztunak ditu dela, puntu altu arrunta egingo dut. Berriro ere, hemen orain bezala, hemendik sartu orain arte bezala, eta hurrengoan, atzetik joango naiz, hemendik horrela, eta listo. Berriro ere egingo dugu, hau aurretik hartutakoa. Lehen esaten genuen, hemendik hartzen genuenean puntua kakorratzaren gainean gelditzen zela, atzetik hartzen dugunean, puntua kakorratzaren atzetik gelditzen da. Bai? Orduan, hemen. Hemen pasatzen dugu, aria ekartzen dugu, eta ja, 3 eraztuntxoak ditugula, hortxe, puntu altua. Bai? Eta horrela jarraituko dugu, 3, 4 edo 5 lerro, zuk nahi duzuna, eskumuturra estali arte. Listo, azken 5 lerro hauek puntu elastikoan egin ondoren, ondo nabaritzen da atzeko partean ere erliebea agertzen delako, prest daukagu gure eskuzorroa. Begira, zein ondo gelditzen den. Amaieran, euskarri hau ere gehitu diot eskuzorroari, agian dutxan edo baineran zintzilikatzeko.